Badakizue, Palestina eta Euskal Selekzioaren partida azaroaren 15 horri buruz ari ginen, eta xehetasun guztiak Euskadiko Futbol Federazioko presidenteak emango dizkigu. Biba, Iker Goñi, arratsaldeon Iker. Apa, arratsaldeon guztioi. Iker, datua eman dugu 40.000 sarrera inguru edo saldu direla. Nola doa sarreren kontua hor badago aldaketarik edo nola ikusten duzu hori? Bai, arratsaldeon guztioi, sarreren salmenta oso ondo doan, azken kalkuluen arabera 55.000 sarrera inguru saldu ditugula uste dugu dagoeneko, eta seguruenik gauzak horrela badoaz, arau garaikidean, Euskal Selekzioaren arau garaikidean, segurenik etxean jokatu den partiduen artean, jendetsuena izango da. Iker, partidan jasoko den diru guztia ez da helburu solidarioetara bideratuko da, nori edo noiz izango da edo nola izango da banaketa hau? Bai, hortara doa, tiketinaren irabaziak izango dira solidarioak, bai? Eta hori beste federazioarekin batera publiko egingo dugu urrengo egun eta asteetan. Horregatik momentu honetan uste dut ez dagokidala informazio hori emotea, baina zaletuak lasai egon daitezkez, hain zuzen ere gizarte bezala eta federazio bezala ekarpen bat egiteko asmoarekin izango da. Azaroaren 15 hortxe dago, 2 edo 3 aste geratzen dira. Nola doaz antolaketa lanak edo zer dago egiteko edo zer ari zarete egiten momentu honetan? Hemen federazioan zuzendaritza batzordean lanean ari garenok modu voluntarioan lan egiten dugu. Duela 4 hile heldu ginen federazio honetara, hauteskundeak ekainaren 20an izan ziren, eta hortaz, seguramente timing aldetik ez da momentu honena, antolatzen ari gara eta lurreratzen ari gara oraindik ere, beraz, gauza asko ditugu egiteko oraindik ere, eta egunak dituen ordu guztiak baliatzen ditugu ekimen hau aurrera ateratzeko. Esan dugun bezala, ekimena erraldoia izango da, eta 11.000 gauza daude oraindik ere kudeatzeko, eta hortan ari gara. Eta Palestinako Federazioari nola egin zenioten proposamena eta nola hartu zuten? Euskal Selekzioaren partidu bat antolatzea inoiz ez da erreza, eta kasu honetan, Palestinak bizi duen egoeragatik, esango nuke oraindik eta zailagoa. Guk federazioera heldu ginenean, ekainaren 20an hasi ginen edo berrartu genituen, duela ia urte eta erdi hasi genituen harreman batzuk, eta azkenean lortu genuen euren baiezkoa jasotzea. Esan dudan bezala ez da erreza, inkluso aurkezpen hor, irudietan dokazuen aurkezpen hori egiteko egunez atzeratu behar izan genuen, presidentea eta presidente ordea muga zeharkatzeko arazoak izan zituztelako. Orduan, aspaldi hasi ginen, baina benetan buru belarri esango genuke ekainaren 20tik aurrera. Eta entrenatzailearekin, Jago Barrasaterekin, Euskal Selekzioaren entrenatzailearekin, bera, bideo batez esan da, Mallorcako entrenatzailea ere bada. Hor, agendak ondo uztartu dituzue, ondo joan da dena hor? Bai, Mallorcako ordezkariekin edo arduradunekin harremanetan egon gara, eta euren baimena ere eman izan digute. Orduan, Jago Barrasate gogotsu dago Euskal Selekzioa berriro, bigarren aldiz, hautatzaile lanetan izateko, eta gure aldetik zalantza askorik ez genuen. Mallorcaren oniritzia jaso ostean, basan momentua hori publiko egiteko. Eta jokalariek nola erantzun dute, Iker? Dagoeneko hegoaldeko, edo gure euskal talde profesionalekin egon gara aldageletan, eta guztiekin ez gara elkartu, normalean ordezkaritza batekin elkartzen gara, eta guren erantzuna oso positiboa izan da. Jokalaria gogotsu daude partidura etortzeko, eta uste dugu partidu arrakastatsu bat eta egun berezi bat bizitzeko aldagai guztiak ematen direla.
honek oihartzuna izango du Euskal Herrian, baina ez Euskal Herrian bakarrik, ez da nazioartean edo munduan ere oihartzuna izango du partida honek noski? Begira, zue jakiteko dagoeneko Madrilgo kate ezagun batek ere kontaktatu gaitu, baina ez bakarrik estatutik, baizik eta Frantziatik, Alemaniatik, Egiptotik, eta seguramente hurrengo gunetan kazetari gehiago kontaktatuko gaituzte. Orduan gure ikuspegitik, federazioaren ikuspegitik ere, ez da bakarrik Palestinari egin nahi diogun ekarpena. Horretan, egia esateko Garbine Birrurekin, Garbine Birrunekin bat egiten dugu esaten duenean, futbola batzutan gizartearen gandik urruti dagoela, eta agian futbolaren eredua ez dela askotan izan beharko lukeena, eta guke nahi diogu Palestinari kasu honetan gure ekarpena egin, gure aletxoa jarri futbolaren mundutik, eta jakina, gure euskal selekzioa dagokion tokira eraman. Bai nazioartean oihartzunarekin, eta etorkizunean sorte pizka batekin nahi dugun tokira eramaten. Iker, falta diren sarrera hoiek bete daitezen egintzazu deialdia. Nolako partida ikusiko dugu, zer izango da San Mamesen egun horretan partiduaz, aparte? Eskerrik asko hor jartzen ari zareten, zuen pantaietan jartzen ari zareten mezu horrengatik, sarrerak oraindik eskuratu daitezke, ez dira asko geratzen, beraz, partidura joan nahi duenak ez dezala azken momenturako utzi, ze baliteke agian denak agortuak egotea, hori bat, partidura joan ezin dutenek ere badaukate euren ekarpena egiteko aukera, badaukagu hor sarrerak, fila zero deitzen den hori, fila zero horretarako ekarpena egiteko aukera, eta guk nahiko genukena, eta seguramente izango dana, euskal futbolaren jai bat, euskal gizartearen jai bat, eta elkartasunerako jai handi bat biziko duguna. Espero dugu jende guztia modu baketsuan eta eraikitzailean agertzea, eta gure ikurriñak eta Palestinako banderak euren presentzia dagokion bezala izatea. Iker Goñi Euskal Futbol Federazioko presidentea, eskerrik asko eta zorte hon, mandatuaren hasiera honetan etxokolan handiak tokatu zaizkizu eta ondo joan da hila dena. Nebezun arte. Ongi izan. Eskerrik asko guztioi. Agur. Agur.